Anantapurreko Indiako bizitza García Rodero argazkilariaren kameraren bidez, horra La Caixa eta Nafarroko Kutxa Fundazioak Iruñeko udalarekin eskaintzen duten erakusketa. Maiatzaren 11 arte dago programatuta. Vicente Ferrer Fundazioarekin elkarlanean eta bisita librea edo gidatu egiten alda. Patricia Perales lehen alkate ordeak liburuaren eta lorearen azoka bisitatu du gaur goizean. 8 kartel finalistak aurkeztu dira eta Iruñako herritarria da hautatu aldute aurtengo San Ferminak iragarriko dituena. Uharteko arrantzale batek denboraldiko lehendabiziko 6,56 kiloko izokin emea harrapatu du bidasoan. Lehendabiziko hori Donostiako Rekondo jatetxari saldu dio 1.800 eurotan. Nafar lansareak prestakuntza eskaintza indartu du orain arte irakatsi ez diren 640 plazako 50 espezialitate ikastaroekin. Milaka lagun elkartu dira EH Bilduk Iruñan aberri eguna ospatzeko. Apirilaren 23ko titularrak, maiatzaren 11 arte eta García Rodero argazkilariari esker, Indiako Anantapurreko bizitza ezagutzeko aukera dago. Iruñak ura biltzen duen erakusketa hartu du eta. Iruñan dago ametsen lurraldea, Cristina García Rodero La Caixa eta Nafarroko Kutxa Fundazioaren Artea kalean programako erakusketa berria. Andhra Pradesh estatuko Anantapurtarren eguneroko bizitza islatzen duten bat-bateko 40 argazki ikusgai. Eremu hori Indiako txironoenetako bada, bertan herrialdeko komunitate baztertuenak eta zaurgarrienak bizi direlarik. Hain zuzen ere, hortxe aritzen da Vicente Ferrer Fundazioa. Bi erakundek Sarasate pasealekuraino ekarri dute Cristina García Rodero argazkilariak hilabete eta erdiz egindako alegin dokumentala. Zeinetan ospitaleak, tratu txarren biktima diren emakumeen harrera zentroak, lantegiak, ikastetxeak eta etxeak bizitatu baitzituen. Askotan, ahaztutako personak ikusarazten dituzte erretratuk lortuz adin txikikoak desgaitasunen bat dutenak eta bereziki Anantapurreko komunitaten eraldaketan zeregin nabarmena duten emakumeak. Joseba Siron Iruñako alkateak Anadiez Fontana Caixa Bankek Nafarroan duen lurralde zuzendariak, Javier Miranda Erro Nafarroko Kutxa Fundazioko lehendakariak, Marian García Vicente Ferrer Fundazioko Nafarroa, Errioxa eta Aragoiko ordezkariak eta Josep Giralt erakusketako aholkulariak zabaldu dute erakusketa. Maiatzaren 11 arte iruindar zein bisitarientzat bide publikoan ikusgai izango dena. La Caixa eta Nafarroko Kutxa Fundazioaren Artea kalean programako erakusketa ibiltarietan ohikoa denez helburua herritarrak askotariko gaietan sensibilizatzea da, arte, zientzia eta gizarte edukien bidez. Gainera, erakusketak ikusgai dituzten hiriak atari zabaleko museoa bihurtzen dira eta nazioartean sona handikoak diren artisten lanak herritarrengana hurbiltzen dituzte. Artea kalean programa 2006an abiatu zen eta horrezkero ikuslei modernitatearen erreferenten artelanak ekarri dizkie, hala nola, Auguste Rodin eta Henry Moore eta berrikiago Sebastião Salgado argazkilari brasildarra. Ama nekazari jostun erlijio ezberdinetako emaztegai, irakasle, erizain edo ikasle, izan mundu femeninoaren alderik, sentikorrenean eta magikonean zein Anantapurreko emakumek duten indarrean eta gainditze gaitasunean sakontzeko aukera da zabaldutako erakusketa. Argazkilaria begirunez hurbildu da haiengana, temati bizitako argilunak kolorez eta liraintasunez estaltzen dutenen poza zein oinazi islatzeko. Denboran geldo dirudien paisai hartan. Proiektuaren emaitza bat-bateko 40 argazkik dira, Indiako landa komunitaten erakusle osaketa kalitateagatik eta irudien bizitasunagatik liluragarriak. Cristina García Rodero argazkilariaren eskutik Indiako herritarren begirada aurkitzen da. Baita argazkilaria berak Indiaz duen ikuspuntua ere.
mundu konplexu eta zatikatu bat izo. Argazki bakoitza ikuskode koherentea da haratago doana. Artea kalean programako erakusketetan ohikoa denez badaude bisita gidatuak doan bai jende orori, bai ikasle taldei eta beste talde batzuei zuzenduak. Cristina García Rodero tutore irudia da argazkigintzan unibertsalian, bai bere nortasunagatik, bai bere lanaren oihartzun nazionala eta nazioartekoagatik. Puerto Llanon jaioa da, arte ederretan lizentziatu zen Madrilgo Unibertsitate Complutensean. Magnum argazki kazetaritzako agentzia entzutetsuan sartu zen lehen Espainiar honen lanik aipagarriena. Espainia okulta da, La Caixa arte garaikitearen bildumaren barruan. Sari ugari jasotitu esaterako World Press Photo 1983an, argazkilaritzako sari nazionala 1986an, Foto Press La Caixa 1987an, Foto Espainia saria 2000an, argazki kazetaritzako Godot saria 2000an, arte derren arloko merituen urrezko domilak 2005an eta Gaztela Mantxan 2016an. Eta berriro Foto Espainia saria 2017an. Berea den museoa duen lehen argazkilari espainiarra da, bere jaioterrian. Vicente Ferrer Fundazioak 50 urte bete ditu gizalanean, xede bakar honetaz, txirotasunak, gaixotasunak eta bereskeriak sortzen duten oinazea arintzea. Mende erdiko eskarmentuak lan metodologia bat finkatu du. India hegoaldeko landa komunitaten garapena eta goraldia ahalbidetzen dituzten alderdi guztiak lantzen dituena. Bere burua aski duen gizarte bat sortzera bideratutako programak abiatuz. Erakundeak komunitaten ordezkari sarearekin elkarlanean dihardu, bertakoen beharrei egokitutako esku hartzeak antolatuz. Bere ekintza integralak eta ikuskera humanistak Vicente Ferrer sortzailearen ekintza filosofia oinarri lankidetzaren esparruan erreferentea den garapen eredua ekarri du. Asmo handiko proiektu horretan egun 130.000 kolaboratzaile baino gehiagok hartzen dute parte Indian, justizia sozialerantz aurrera egiteko oraindik jende solidarioa behar duen herrialdean. Txirotasuna desagerrarazte aldera. Gaur liburuaren nazioarteko eguna da. Iruñeak ere ospatu egingo du, edo ospatzen ari da dagoeneko. Patricia Perales lehen alkateordea hiriko liburuaren eta lorearen azokan izan da gaur goizean. Patricia Perales lehen alkateordeak liburuaren eta lorearen azoka bizitatu du gaur goizean. Carlos Hirugarrenaren etorbidea Orreaga etorbidearen ondoan. Liburuaren eta lorearen eguna antolatzen du urtero Iruñako udalak apirilaren 23an, Diego de Haro liburu saltzaileen elkartearekin batera. Jarduera horren bidez, liburuaren mundu eguna ospatzen da hiriko liburu dendak ezagutzera ematen dira eta gertuko denda gisa balioesten. Halaber, liburuak eta loreak protagonista dituen egun honetan Iruñako erdigunea dinamizatzen da eta ordu batzutan zehar guztien arteko topagune bihurtzen da, kultura ardatz hartuta. Iruindarrek dagoeneko aurtengo Sanferminak iragarriko duen kartela hautatu dezakete. 8 lan finalistak ezagutarazi egin baitira. Iruñeko herritarrei jada hartu aldute parte aurtengo Sanferminak iragarriko dituen kartela hautatzeko bozketan. Joseba Asiron Iruñako alkatea, Maider Beloki kultura eta hezkuntzako zinegozio ordezkariak eta Maitena Muruzabal alorreko zuzendariak ezagutzera eman dituzte zeintzuk diren 2019ko Sanferminetako nazioarteko kartel lehiaketako 8 finalistak. Hoiekin batera, epaimaikide batzuk ere izan dira. Epaimaikide aritu direnak honako hauek direlarik: Maria Teletxea, komunikazioan aditua, Nafarroko komunikazio enpresen elkarteak izendatua, Marisa Mantxola, diseinatzaile grafikoa, Maria Jose Rekalde artista plastikoa, Carlos Zenoz hiri artista eta ilustratzailea, Javier Egiluz artista plastikoa eta Javier Manzanos artes plastikoetako udal teknikaria. Saria 3.600 eurokoa izango da. Hauek dira 8 finalistak. Lehenbizikoa, Artea kalean dago, bigarrena, Bateratasuna, hirugarrena, atzo uztailaren 6 batekin amestu nuen.
laugarrena zure atzetik, bosgarrena sentimendu uholdea, seigarrena zerun muga, zazpigarrena zaldiko eta zortzigarrena txiz jas jea. Bozkatzeko aukera da webgunean, 0-10 eta aurrez aurre Iruñan erroldatuta daudenek apirilaren 30ko zazpiak arte bozkatu aldute kartel irabazlea hautatzeko. Webgunean aurrez aurrek edo telefonoz ubebikoitza.pamplona.es webgunearen hasiera orrian nabarmendutako 5 gaien artean esteka bat gaitu da, xede horretarako. Hortik boto emateko horrira iristen da, non 8 kartelen irudiak agertuko baitira, bai eta boto emateko argibideak ere. Karteletan klik egiteko aukera egongo da, hoiek handitu eta xetasunak arretaz begiratu alizateko. Halaber, ubebikoitza sanferminoficial.cometik ere bozka daiteke. Era berean kartel finalistak aurkeztu bezain laister, 0-10 edo 9-4-42-0100 telefonoaren bidezko zenbaketa ere hasi da. Zerbitzuaren ohiko ordutegian bozkatu ahalko da astelehenetik ostiralera, goizeko 8tik 7 eta larunbatetan 9:30 ordu bat aterditara. Hautatutako kartelak Kondestableren jauregiko patioan daude ikusgai eta bertan egongo dira hautaketa egunera arte. Bozketaren emaitza jakitera emango da maiatzaren 2 ostegunarekin behin emandako botoak zenbatu eta gero. Lehiaketaren oinarriekin bat lehiaketa prozesu egiten den bitartean ezin izango da inoiz ere jendaurrean jakitera eman kartelaren egilea nor den. Ezagutzera eman diren 8 artelanak apirilaren 5 hautatutako 20 artean aukeratuak izan dira, behin euskarri fisikoan aurkeztuta. Aurten udalak berritasun bat sartu zuen lehiaketan, parte hartzailek hasieran kartela JPG formatuan aurkeztu behar izatea eta aukeran lanaren azalpen teoriko batez lagunduta. Aurten 277 kartela aurkeztu dira, hoietako 106 guztikoaren 28% Iruñetik datoz, eta 56 guztikoaren 20% aldiz Nafarroko beste toki batzuetatik. Horrez gain beste probintzia batzuetako 113 artelan daude. Guztikoaren 40% eta 2 beste herrialde batzuetakoak 1%. Iaz kartel irabazlea Iruña argien hiria izan zen Adriana Eransus Azpilkueta iruindarraren lana. 2200 boto jaso zuen emandako 6511aren 33%. Iruña aldarrikatzen zuen argien anistasunaren eta harmoniaren hiri gisa eta Oscar saridun La La Land filmeko protagonistak City of Stars dantzatzen nola ala agertzen zitzaizkigun toko-toko eta Braulia hiriaren erdian. Uharteko arrantzale batek sasoiko lehen izokin emea harrapatu du Bidasoan. 6,46 kilokoa da eta Donostiako Rekondo jatetxeari saldu egin dio 1.800 euroren truke. Pasaden asteazkenean goizeko 8:20 minutu gutxitan Aitor Aristregik 27 urteko uhartearrak 2019ko denboraldiko lehenbiziko izokina harrapatu du Bidasoan. 6 kilo 460 gramo, 83 zentimetroko luzera eta 180 milimetroko altuera duen arrain eme hori koilara teknikari esker, berako tuneletako 50ko putzuan, ibaian gora 200 metrotik harrapatua izan da. Baldintza honetan dagoen alea da, mikromarka daramana eta Oronoz Mugairiko arraindegi aztegitik egindako birpopulazioan sortutakoa. Ingurumeneko zaindarien arabera zenbait egun zeramatzan ibaian. Lehenbiziko hori Donostiako Rekondo jatetxeari saldu diote 1.800 eurotan. Denboraldia joan den igandean abiatu zen eta ondorioz, izokina arrantzatzeko 3. eguna zen, izan ere asteartean ez zegoen arrantza egiterik. Nabarmendu behar da, orain arte, errun ondoren udaberriko uholdekin batera itsasora joan ohi diren 2 izokin amuari lotu zaizkiola. Honelakoa lehen arrantza debekatuta dago, izan ere, errutearen eraginez arrasa ahuldu eta ez dira baldintza honetan egoten arrantzan harrapatzeko. Amuari lotzea saietsi behar da eta halakorik gertatuz gero uretara itzuli behar dira ahalik eta kalterik txikienekin.
2016 arte lehendabiziko izokinak los 50 puzon harrapatu ohi ziren. Endarlazako presa kendu ondoren lehendabiziko guztiak gorako uretan arrantzatu izan dira. 2018an bezalaxe, Bidasoan izokina arrantzatzeko garaia normalean baino lehenago hasi da. Igandean alegia uztailak 14an. Bere horretan mantendu da iaz ezarritako baimen sistema izokina arrantzatzeko erabiltzen denaren antzekoa. Hots Bidasoan zehaztutako tartean izokina arrantzatu alizateko baimenarekin batera eguneko baimen personala eskatu behar da. Aurtengo arrantza garaia 73. alea harrapatzen denean bukatuko da, edota uztailaren 31an ale kopuru hori lortuko ez balitz. Ekonomi zirkulararen eta uraren zerbitzuak emandako datuen arabera, 2003 urteaz geroztik arrantzale bakar batek lortu du lehenbizikoa 2 aldiz harrapatzea. Jose Luis Lópezek 2006an eta 2008an. Alerik gaienak kolatxoaz arrantzatu dituzte eta 2 baizik ez euliz. Mende honetan, alerik handiena 2009an arrantzatu zen 880 milimetroko luzera eta 6 kilo 950 gramoko pisua zuen izokina ederra. Txikiena aldiz 2006an harrapatu zen 654 milimetroko luzerarekin eta 2 kilo 250 gramoko pisuarekin. 2 hamarkada hauetako batez bestekoak 783 milimetrokoa da, 5 kilo eskaseko pisuarekin. Izokina arrantzatzeko ingurumen departamentuak eguneko 100 baimen banatuko ditu gehienez. Baimenak interneten bidartez eskatzen halko dira eta Infonavarraren 012 telefonora deituz. 948 217 012 zenbakira Nafarrotik kanpo deituz gero. Baimena egunekoa eta personala izanen da, ez dago mugarik arrantzaleko eta denboraldiko eskatu alden gehieneko baimena kopuruari dagokionez. Tramitatzeko nahita nahiezkoa da arrantzaleak arrantza baimena izatea eta Nafarroko gobernuaren baimenei buruzko datu basean arrantzalearen datuak zuzenak izatea. Arrantza baimena eskuratu edo dagozkion datuak egiazta daitezke zerbitzuen katalogoaren bitartez. Denboraldi balioduna aldatu da apirileko 3. igandean hasiko baita, hasi zen eta aldi bateko debeko aldia ezarri da maiatzaren 28tik ekainaren 13 bitartean bia barne denboraldiak izokinaren arrantzarako egun baliodunen kopurua berbera izan dezan. Arrantza garaia 73. alea harrapatzen denean bukatuko da edota uztailaren 31an. Ale kopuru hori lortuko ez balitz. Arrantza asteko egun guztietan egiten halko da, jai ez diren asteartetan izan ezik eta harrapatutako aleek gutxienez 50 zentimetroko luzera izan behar dute. Arrantzatutako izokinak bizirik daudela doaintzan ematen halko zaio departamentuari ugaltzaile gisa erabiltzeko naiz espeziari buruzko azterlanak egiteko. Horretarako lehen harremanetan jarri behar da ingurumen departamentuko basogintzarekin. 2019ko kanpainan datei eremuei artei ale kopuruari zein aleen tamainari buruz indarrean dagoen araudia, otsailaren 26ko foru aginduan zehaztuta dago, eta horren edukia arrantzari buruzko arauak Nafar Lansareak formakuntza eskaintza indartu du. Nafar Lansarek eskubide sozialetako menpean dagoen erakundeak aste honetan prestakuntza eta enpresa entitatei 775.000 euro inguru eman dizkie. 124 erakunden zuzendaritzako langileak trebatzeko. Betetzeko zailak diren 8 lanpostuetan 60 langabetu sartzeko edota batez ere lanean ari direnak oso arlo espezializatuetan prestatzeko. Eskubide sozialetako lehendakari orde Miguel Laparrak ekimen honen edukia zehazturie foru exekutiboko gainerako kidei. Horretarako erakundeak 2019ko debaldezko prestakuntza eskaintza indartuko du. Orain arte foru komunitatean irakatsi ez diren 50 espezialitatetako ikastaroak eskainiz. Hauek guztiak Nafarroko garapen adimenduneko estrategiaren S3 automobilgintza eta mekatronika sektoreen, elikadura katearen eta energia berriztagarrien arloko beharrekin lotuta daude. Horretarako 275.000 euro bideratuko ditu. Zehazkiago erranda ikastaroa guztira
640 plaza dituztela honako jarduera hauei loturikoak izanen dira. 4.0 industria, dronen manelua, robotika, big data, errealitate areagotua, adimen artifiziala, software aurreratuak eta bar. Energia eraginkortasuna eta energia berriztagarriak, segurtasun informatikoa, teknika biometrikoak eta nekazaritzako elikagaien industria, elikagaien berariazko legeria edo bizitza erabilgarria. Prestakuntza entitatek azarora arte dute irekita ikastaroak egiteko epea. Eskaintza programatuala argitaratuko da webikoitza.empleo.navarra.es webgunean. Lehentasunezko sarbidea izanen dute jardunean diharduten langilek, baina plazen 30% langabentzat erreserbatuko da. Prestakuntza hau balio erantzi handiko jardueren garapena sustatu eta giltzarrizko esparru ekonomikoen lehiakortasuna areagotzeko behar diren 70 espezialitate Nafarroan eskaini ahal izateko egindako prestakuntzarako laguntza deialdi berri baten emaitza da. Berzalde lehia konkurrentziaren bidez esleitutako 500.000 euro inguruko zenbatekoaren bitartez laguntza eman die 13 entitateari. 124 etetekotako profil profesional estrategikoak gara ditzaten, jabei, zuzendaritzakidei naiz tarteko lanpostuei zuzendutako ekintza diseinatuz. 327.180 euro, baita enpresariak sensibilizatzeko ekintzak ere, 2.400 personaren gana iristeko xedez eta estaldura zaila duten 60 lanpostu enpresetan txertatuz, 30.360 euro. Horren arira 3 entitatek estaldura zaila duten 8 lanpostu zehaztu dituzte, 60 kontratu eta lanaz kanpoko praktika egiteko, beste 39 egiteko aurreikuspenarekin. Prestakuntza lanbide heziketa zerbitzuak emango du eta entitateak langabeak hautatzeaz, prestakuntza plana definitziaz eta laneratzen laguntzeaz arduratuko da. Nafarroko ingenieri teknikoen eta ingenieri tekniko industrialen eskariz, diruz lagunduko ditu hainbat gremiotako elektrizitatea, iturgintza, klimatizazioa, soldadura, teknikarien lanpostuak, diseinu industrialekoak eta inprimaketa tekniketakoak. Herriberako tailerren elkartea, Herriberako enpresarien elkartearen eskariz 4 enplegarritasun ibilbide abiaraziko dira honako lanpostu hauek betetzeko. Aerosorgailuetako mantentze lanen teknikariak Tafallan, Progressive Web App aplikazio mugikorrak Lizarra eta Lodosan, nekazaritzako elikagaien industriako kalitatea Tuteran eta zerbitzari kualifikatua Tuteran. Ibilgailuak konpontzeko Nafarroko tailerren elkarteak, bestetik nekazaritza eta industria arloetako makineratako mekanikariak eta doitzaileak behar ditu. Orain dela 2 egun pasatako igandean Iruñeak aberri eguna ospatu zuen. EH Bilduk antolatuta milaka lagun elkartu ziren. Milaka lagun elkartu ditu EH Bilduk Iruñan aberri eguna ospatzeko. Erabaki lelopean egin duen manifestazioan, bertan izan dira Espainiako Kongresu eta Senaturako hautagaiak ere. Espainian eskuin muturra geldiaraztea da EH Bilduren lehen helburua eta horretarako 1 milioi boto lortzeko erronka jarri dio alderdiak bere buruari. Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak argi utzi du eskubide eta askatasunetan aurrera egitea dela euren asmoa eta horretarako urratsak egin behar direla. Asteburuan egingo diren Espainiako hauteskundek Madrilen indartsu bihurtzeko aukera bat eskaintzen dutela adierazi du Otegik eta itxaropenso agertu da. ERC-ko eta EH Bilduren Kongresu naiz Senaturako hautagaiak ere hartu dute hitza alderdiaren aberri eguneko ekitaldi nagusian. Gaur eguraldi lainotsua, goizean erdi mailako lainoak eta goi lainoak izango dira nagusi, baliteke euri pixka bat egitea. Arratsaldean lainotuago egongo da eta zaparrada trumutxoa botako ditugu. Goizean goiz hego-haizea ibiliko da, gainerako ordutan mendebaldekoa. Temperatura maxima gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Asteazkenean laino arteak goiz partean, arratsalde gau partean zerua lainotsu egongo da eta ekaitza joko du, baliteke txingorra ere botatzea.
Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin arratsaldean. Temperatura minimak gutxi edo nahiko jaitsiko dira, maximoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Anantapurreko Indiako bizitza García Rodero argazkilariaren kameraren bidez, horra La Caixa eta Nafarroko Kutxa Fundazioak Iruñeko udalarekin eskaintzen duten erakusketa. Maiatzaren 11 arte dago programatuta. Vicente Ferrer Fundazioarekin elkarlanean eta bisita librea edo gidatu egiten alda. Patricia Perales lehen alkate ordeak liburuaren eta lorearen azoka bisitatu du gaur goizean. 8 kartel finalistak aurkeztu dira eta Iruñako herritarria da hautatu aldute aurtengo San Ferminak iragarriko dituena. Uharteko arrantzale batek denboraldiko lehendabiziko sikakotx 56 kiloko izokin emea harrapatu du bidasoan. Lehendabiziko hori Donostiako Rekondo jatetxari saldu dio 1.800 eurotan. Nafar lansareak prestakuntza eskaintza indartu du orain arte irakatsi ez diren 640 plazako 50 espezialitate ikastaroekin. Milaka lagun elkartu dira EH Bilduk Iruñan aberri eguna ospatzeko.